Kaixo, arratsalde on, hauek dira psikomotrizitateko jolas batzuk, adibidez lehenengoa relebozko lasterketak, adibidez korrika egitea eta beste harengana ilegatzen zarenean erreleboa ematea, adibidez eskua bestearekin jotzen, hau da, errelebozko lasterketak. Hurrengoa da makilak hartzea, hau da, lasterketa bat egitea, makila dagoen tokian makila hartzea eta lekura botatzea. Beste jolas mota da taldeak egitea, eta adibidez talde urdinak eta talde zuriak, eta talde urdinak buelta eman behar dute bestearen konoak, eta bestea talde urdinaren konoak buelta ematea. Beste jolas bat dira partzeak, lurrean jartzea, almohadilla modukoa, eta haren gainetik joatea. Beste jolas bat bada bortex bat botatzea eta hartzea. Beste jolas mota bat dira saltuak egitea. Beste bat da lurrean eserita egotea, bi taldea egitea, urdinak eta zuria, eta sorbaldaren bata bestearen kontra jartzea, eta adibidez urdinak esaten direnean urdinak korrika egin behar dute, eta zuriak harrapatzea, eta zuriak esaten direnean zuriak korrika egin behar dute, eta urdinak saiatzen harrapatzea. Gero ere bai jarri aldira beste jolas mota bat da, adibidez baila bajit saltua jartzea eta salto egitea. Beste jolas mota ekilibriozko jolasak. Beste jolas mota bat da armi-arma. Beste jolas bat adibidez konoa jartzea lurrean eta buelta ematea konoari, hau da konoa borobiltzea. Beste jolas mota izan alda zapia. Eta beste jolas mota bat izan alda zelai erre. Gero, beste jolas batzuk adibidez izanen dira katua, hau da baloia besteari botatzea eta bere izena esatea. Baloiarekin jolasteko beste jolas mota aurrean daukasunari edo alboan daukasena saiatzea baloiarekin ematea eta orduan eliminatuta geratzea. Beste jolas mota bat izan alda aroekin jolastea, hau da aroak lurrean jartzea eta bakoitza aro bat bilatu behar du eta aroa ez topatzen duena eliminatuta geratzen da. Beste jolas mota izan alda piratak bihurtzea eta bi taldeak egitea eta pirata talde bat besteari konoak lapurtu behar dio eta beste taldea besteari konoak lapurtzea. Eta beste jolas mota izan alda orkestako zuzendaria, hau da guztiak elkarrekin aukeratzen da orkestaren zuzendari bat eta besteak bere soinuak imitatzen dira. Eta norbait kanpora irtetzen da eta sartzean asmatu behar du nor den orkestako zuzendaria. Hauek dira jolas batzuk psikomotrizitatea lantzeko.